Egunon egun guztioi, eh, azieran, gaur deitu genuenean prentzaurre hau, izen batzuk eman genituen, eta denak ez daude gaur hemen, eta beste batzuk daude, azken momentuko arazoak egon dira, eta bueno, azken batean esango izu ez zeintzu gauden. E, nire eskerretik azita, Gustavo Fernandez, alabako lautadako kuadriako presidentea, e, eh, nire ondoan Oiana Oiane Zabaleta alkatea eta Urola Garaiko Garapen Agentziako presidentea ondoren Joseba ez e, Bai, eh... bai, ondo, Joseba Eskasibar, arrasateko enplegu zinegotzia, eta atzekaldean Joseba Palenzula, mutrikoko alkatea, eta debagesa garapen agentziako presidentea eta harri zulaika ezagutzen duzuena legebiltzarkidea. Eta ni neu, ere, Belen Arrondo, emengo legebiltzarkidea. E, jaularitzak enplegu plana aurkeztu zuen iaz, oso ondo dakizuen bezala, martxoan e, aurkeztu zuen, eta asko hitz da eta asko hitz egin dugu baita ere eta gure iritzia, eta iritsi kritikoa gainera eman dugu enplegu planen inguruan, ez? Bertan programa eta ekintza ezberdinak bildu ditu, bildu zituen momentu horretan ere bai, eta besteak beste tokian tokiko enplegu proiektuak martxan jartzea udalerrietan eta eskualdetan, udalekin eta garapen Agenziekin loka, agentzia lokalekin elkarlanean adierazi zuen enplegu plan horretan. Gaurkoan horretaz hitz egin nahi dugu. Programa Marko horren barruan, Lanbidek deialdi publikoa egin zuen urrian enplegua sustatzeko egitasmo lokalak, egitasmo lokalak e, bultzatzeko. Guztira, hogei milioi euro, amasei milioi 2008ko aurrekontuetatik, eta lau milioi aurtengo, 2014ko kontuetatik, udalei garapen agentzie agentzia lokalei edo edota mankomunitateei diru laguntzak emateko tokian tokiko erakunde hoien enplegu proiektuak martxan jartzeko. Laburra izan da udalerrietan eta eskualdetan lanpostuak sortzeko. Denok dakigu lanpostu hauek ez direla guk nahiko genituzkenak ere, baina hori da programa honetan agertzen zena. Lanbidek proiektu hoiek garatzeko epea ere zehaztu zuen. Gehien jota, eta ko iraia hogeita amarrerako eginda, gauzatuta egon beharko lirateke. Gauzak horrela, lanbideren deialdi horri jarraituz, udalerriek eta eskualdeek guztira berrogeita tamaika dira, eskariak aurkestu zituzten diru laguntza horiek jasoa izateko. Zer gertatu da, zein da momentu honetan, e, hoietan gertatzen ari den dagoen arazoa. Lanbideren aldetik, jaurlaritzaren aldetik ez dagoela ez erantzunik, ez da are gutxiago diru laguntzarik ere. Iraileko epea kontutan hartuta proiektu asko, hoietako proiektu asko jadanik martxan egon beharko lukete, baina ez da laizan jaurlaritzaren erruagatik, erantzun ezagatik. Bere inakzioak proiektuak paralizaturik ditu eta egitasmo horietatik eratortzen diren kontratazioak ere geldituta daude. Hau da, azken batean, udalerriek eta euskualdeek langabetua kontratatzeko prest daude, baina ez dute egiten lanbideren diru laguntza iristen ezaielako. Eta bitartean, langabetuek langabezian jarraitzen dute. Hori da, gobernu honek gure ikuspuntutik sortu duen estenatokia. Ez du diru hori desblokeatzen eta ezin dira egin udaletxetan plangintza plan barruan zituzten kontratazio hoiek erez. ez. Eta eskadia gaurko egunean oso argia da. Behar dugu jaurlaritzari eskatzea eta ezigitzen dio gorrela, diru laguntza hoiek lehen bailen premiaz bideratu ditzala, iraingarria delako udaletxeetan, gure herrietan, eh, langabezian dauden pertsonei horrelako egoerak bizi izan izatea, gutxi gora bera, gertatzen ari dena momentu honetan gure herrietan, ez? Azken batean eskatzen dioguna da bere hitza bete dezala. Eh, azke, ia egunero esnatzen gara plan berri batekin. Plan ez josita gaude. Egunero dago plan bat maiganean. Baina gero ikusten dugunez ez dira betetzen. Guk behin baino gehiagotan esan dugu hori ere. Kasu zehatz hau arazo orokorrago baten beste adibide bada. Behin baino gehiagotan esan dudan bezala salatu dugu jaurlaritzaren enplegu politika propaganda utxean oinarritzen dela. Eta eduki erreal eskasa duela. Eta kasu honek agerian usten du esaten ari garen hori. Jauraritzak horrelako plan bat aurkez dezake eskualdetan, ez dakitzen bat lan postu sortuko direla esanez, baina gero horrek ez du esertarako balio, ez baldin badira behar, beharrezko baliabideak jartzen horretarako. Paperak dena aguantatzen du, baina balia bideri gabe paper bustia bihurtzen da. Eta hori da, gertatzen ari dena ere, enplegu politikarekin eta kasu honetan salatzen ari garen egoerarekin. Marketing estrategia bezala balio dezake, inkesta batean argazki poli bat ateratzeko balio dezake, baina ez du balio, ez da gutxiagorik ere, arazoak benetan konpontzeko esan duan bezala horren isla da gaur esaten ari garena hemen, aipatzen ari garena, eta horretarako zein hobetago hori esplikatzeko, ba, eskualdo udaletxe horietan, lan egiten duten, ardura duten, zinegotziak eta e, alkateak, eta beraiek esplikatuko dute, zehatzmeat zer gertatzen ari den kasu honi dagokionez. Erdaraz, labur bilduz, esango genuke, el gobierno, para situar un poco el tema, el gobierno presentó en marzo, El año pasado el plan de empleo en el que se recogían diferentes aspectos, entre ellos y acciones a impulsar, entre otras, ayudas para acciones locales diseñadas, en, eh, diseñadas entre los municipios y las agencias de desarrollo local. Dentro de este programa marco, en octubre de 2013, la ANVIDE publicó la convocatoria de ayudas que correspondían 20 millones a los presupuestos del 2013 y 4... No, 16 millones al presupuesto del 2013 y 4 millones al del 2014, dedicados a proyectos locales de empleo, abierta a ayuntamientos, agencias de desarrollo local, cuadrillas o mancomunidades. Proyectos basados, en definitiva, en la contratación de personas desempleadas. Son de esos empleos que hemos hablado más de una vez: de tres meses, como máximo seis meses, que pueden desarrollar desde los ayuntamientos y las agencias de desarrollo local. Eh, Lambide, además, concretaba en esa convocatoria que el plazo máximo para ejecutar estos programas, estas contrataciones, era el 30 de septiembre de 2014. Y así los diferentes municipios y comar comarcas, hasta un total de 51, presentaron las solicitudes oportunas en tiempo para acceder a estas ayudas económicas. En este momento el problema es que el Gobierno, ni el Gobierno vasco ni Lambide han respondido a, a dicha convocatoria y el dinero no llega a los ayuntamientos, a las agencias o a las mancomunidades. Teniendo en cuenta que el plazo máximo es septiembre, todos los proyectos o casi todos tendrían que estar en marcha a estas alturas y las contrataciones realizadas. Pero esto no ha sido posible porque el Gobierno tiene bloqueada esta partida presupuestaria. Su inacción ha paralizado, por lo tanto, las contrataciones y las consecuencias pues, las tienen que pagar las personas desempleadas que estaban esperando, por lo menos, a tener un contrato de trabajo pues, de tres meses o de seis meses, en este caso. ¿Cuál es el problema? Pues que el Gobierno ni siquiera está cumpliendo con aquello que promete. Eh, decía antes que casi todos los días nos presentamos con un plan diferente tenemos el plan de empleo del 2013 el del 2014, el plan de industria el plan de emprendimiento, el plan de la ambide, bueno, podríamos hablar y seguiremos posiblemente las próximas semanas con muchos planes, pero luego en la práctica los problemas eh, se ven en el día a día y en cada lugar, en este caso en los ayuntamientos y en los pueblos, ¿no? Eh, es muy fácil porque el papel lo aguanta todo eh, plantear este tipo de planes, pero son papel mojado si no se llevan a la práctica en, ni se ponen los medios adecuados para poderlo desarrollar. Adecuadamente. En este caso, los ayuntamientos están desarrollando un esfuerzo añadido, que lo explicarán ellos y ellas eh, mucho mejor, pero encima se encuentran con el bloqueo por parte del gobierno, incluso de aquello que prometen. Por lo tanto, ¿qué es lo que pedimos? Eh, pedimos al gobierno de urkullu pedimos al Partido Nacionalista Vasco que trabaje y por lo menos aquello que prometen y aquello que eh, con tanto bombo y platillo lo dan a conocer, lo cumplan. Y en este caso, que lo cumplan mejor mañana que pasado mañana. Que no esperen ni un día más para que los ayuntamientos puedan trabajar. Y cumplir también con aquello que han prometido a la gente que está en los pueblos, en los diferentes lugares, en situación eh, pues eso, de desempleo y sin recursos. Y esa es un poco la, la intención de la rueda de prensa de hoy. Y ahora le paso la palabra a Oyane, que será la que explicará en lo concreto cómo están viviendo y cuáles son los problemas que está trayendo todo esto en los diferentes lugares. Es que ricasco, Helen. Bueno, ni atuko naiz aliketa liketa zehatzenen esplikatzen gure eskualdetan, gure herrietan e, bizitzen ari garen egoera latza. Izan ere, enplegu sustapeneko programa zirenetik ia 8 hilabete pasatu dira, guk etxeko lanak zintzoki egin ditugunak, espektatibak sortu ditugu gainera, kontutan eduki bar dugu, horrelako enplegu planak sortzen direnean, ez ditugula zuzenean diru laguntzak uneko unean jasotzen komprometitzen gaitu bai udaletxeak eta komprometitzen ditu garapen agentziak. Horrek zer esan nahi du? Ba, esan nahi du, urtea sieratikan jarrita ditugula gure aurre kontuetan hainbat eta hainbat kontratazio zuzen egiteko, gure herrietan atejoka ditugun langabetuei behar bezalako enplegu seilabeteko izanik ere emateko, eta hori ez gara betetzen ari. Eta ez gara betetzen ari ez guk lanagaizkegin ditugulako, baizik eta tardantza honek bete-betean sortzen digulako sekulako zalantza eta inzertidumbrea eta ezagarilako betetzen ari asiratikan gobernu honek hartutako konpromisoa. Guk konpromiso hartuta daukagu eta betetzea nahi dugu. Eta horretarako eskatzen diogu gobernuani mesedez lehenbailen esateko noiz atera dituen ebazpenak, dekretutako ebazpena, guretzako importantea helako. eta zalantza honek sortzen du gainera... E langabetuai guk geuk zuzenean erantzun behar izaten diogula. Oso erresa delako, prentsari begira eta komunikabidei begira enplegua sustatzeko kanpaina marketing kanpainak egitea, bain zuzeneko erantzun zuzena ematerako garaian aurpeia guk geuk ematen dugu udaletxetatik eta garapen agentzietatik eta sartuta ditugun aurrekontu hoiek nahi ditugu benetan inbertsio bestela ondo erabiltza eta lehenbaldean jakinaraztea langabetu hoiei noiz hasi daitezken lanean eta zertarako hasi daitezken. Horrez gain, esan nahi dut, ekonomikoki ekonomiko kionek eragin zuzena dauka lagura aurrekontuetan, ebazpen horiek ateratzen ez baira beste edorinolako plan batzuetan inbertitu barko ditugulako, eta horretarako pres gaude, izan ere, enplegu plan hauek garbi esan bar dugu, kontratazio hauek, segiateko kontratazio hauek ez dira guk nahi dugun eredua, gure ereduetan, planteamenduetan, urte asieratik eta legislatura asieratetik, udaletxetatik epe luzeko proiektuak eta prozesuak martxan ditugu kalitatezko enplegua sortzeko, eta kalitatezko enplegu horrek behar beharrezkoa ez du e, ikuspegi luze hori izatea, benetako baliabidea jartzea bai kontratazioetarako baina baita ere formakuntzarako, eta horren gabezi bat ikusten dugu. Dena den, daukaguna hau izanik, benetan aprobetxagarria dela irutzen zaizkigu diru partida hauek, eta eskatzen dugu lehen ba, gure Uda leche taco, etagure agure garapen taco, partida de tarap, videra checo, ver tu te Bueno, perine, eh, como ha dicho Belén, soy el presidente de la cuadrilla de, de Agurain, la llamada la Besa, y me gustaría un poco ilustrar, acompañar la, esta rueda de prensa con, con un ejemplo de lo que supone todo lo que se ha comentado para nuestra pequeña comarca. Es cierto que somos muy pequeños y que frente a los números y las dotaciones que aparecen detrás de esta, de esta resolución, pues es poco dinero, pero para nosotros es importante, sobre todo por la situación de paro que estamos sufriendo en la comarca, y bueno, simplemente quería daros algunos, algunas pinceladas de cómo repercute esta inacción en nuestra comarca. Como he dicho, somos una comarca pequeña de unos 12.000 habitantes y decidimos en su día, cuando salió esta resolución, acogernos a ella porque pensamos que no se puede desaprovechar ninguna ocasión, a pesar de que también somos críticos de cómo se está llevando toda esta situación. Podíamos decir que teníamos una obligación moral de acogernos a estas, a, a estas ayudas para intentar paliar, aunque fuera casi casi de forma simbólica, la situación de desempleo de alguna de las personas que, que viven en esta comarca. En una vez que conocimos la resolución, hicimos los calcos numéricos, sabíamos que debíamos aportar en base a nuestras posibilidades y diríamos que casi más de que en base a nuestras posibilidades debido a las subvenciones que nos podrían llegar. Por poneros un ejemplo, nosotros nos acogimos a un tipo de actuación que se llama tipo 1, línea de financiación para la contratación de personas pertenecientes a colectivos de difícil eh, inserción, en el que planteamos hacer 15 contrataciones entre todos los ayuntamientos de la comarca. Y el coste total de estas 15 contrataciones, que variaban en su jornada y en sus meses de contratación, iba a ser de 140.000 euros aproximadamente. La subvención que vamos a recibir, si la recibimos, va a ser de 75.000, lo que quiere decir que el esfuerzo de los ayuntamientos es equiparable al que está haciendo la Administración Grande, como lo llamamos nosotros, que es el Gobierno. Es decir, vamos a participar 50-50 para que estas personas, estas 15 personas, puedan estar empleadas durante un periodo de tiempo. Por ponernos algunos ejemplos, hay ayuntamientos, por ejemplo, como el de Agurain, que va a recibir una subvención de 38.000 para generar siete puestos de trabajo y van a invertir, y va a ser, la inversión va a ser de 80.000, lo que quiere decir que va a poner la mitad de lo que va a costar. Es decir, por parte de las administraciones pequeñas estamos haciendo un esfuerzo que, viendo cómo tenemos las cajas, cómo tenemos los presupuestos, ya os puedo decir que es muy grande. Y por ponernos otro ejemplo, hay un ayuntamiento muy, muy pequeñito en nuestra comarca, que es el Dirurait Gauna, que tiene una población de unos 500 habitantes, que va a invertir 9.000 euros en el coste total de la contratación y va a recibir una subvención de 1.500 euros. Es decir, está multiplicando por seis el esfuerzo que va a hacer el Gobierno para generar empleo en su comarca dentro de esta, de esta resolución. Eh, a fecha de hoy no tenemos las eh, resoluciones a las solicitudes que hemos planteado. La información que nos ha dado la ANVIDE es que en diciembre remitieron todas estas solicitudes a la Comisión Económica y todavía desconocemos por qué no se han llevado a cabo. Teníamos que haber empezado como muy tarde las contrataciones el 1 de abril para finalizarlas el 30 de septiembre porque así lo marcaba el decreto, cosa que ya va a ser imposible, y solicitamos a la AMBIDE en febrero la posibilidad de ir adelantando las ofertas de empleo para tener hechos todos los trámites, toda la selección, para cuando llegase la resolución. Nos dijeron que no hiciéramos nada. Y ahora mismo estoy pensando que casi es mejor, porque si no habríamos generado unas expectativas entre ciertas personas que de momento no se han cumplido y que no sabemos incluso si se van a llegar a, a cumplir. Vaya si eran, es adibide bat izan da, adibide batzu baina hemen beste asko da, esan nahi dut hemen daude arrasatekoa, mutrikokoa, eta ez direnak etorri, gernikakoa, egoera berdinean, eta guk gauden udaletxeetan, gehienetan egoera berdinean. Berrogeita maika izan artez, eta bueno, ba, labur bildu zori da ezigitzen duguna. Desblokeatzea, agindu dutena betetzea, eta hobe bihar etzi baino. Dagoen. Sí, yo quería preguntarles eh, si ustedes eh, parece que tienen los datos concretos. No sé si nos podrían dar el dato de cuántas subvenciones debe el gobierno a esos 51 municipios. Yo, si no me equivoco, es lo que aparece en, el propio, en la propia resolución. Eh, son 20 millones. 16 correspondientes a la partida presupuestaria del 2013 y 4 millones a la partida presupuestaria del 2014. Sería el total del programa del que estamos hablando. No, por tanto, que no les. Así como que hay gente que, que es de ayuntamientos donde no se ha llevado efecto, no les consta que se haya activado la ayuda en ningún otro consistorio. Para nada. Las resoluciones no. No... no se han publicado todavía. Eso es. Se están retrasando. Mm -hmm. No hay resolución y como no hay resolución no se puede empezar ningún trámite y eso, como ha explicado anteriormente Gustavo, en los contratos que son de seis meses, por ejemplo, y si tienen que estar finalizados a 30 de septiembre, deberían de estar empezados y no ha podido ser así. Habéis hecho un cálculo de cuánta gente se podría contratar, porque también el Partido Popular incidió en esta materia y el Ayuntamiento de Vitoria denunció que en su plan de empleo se si iban a contratar 360 personas. ¿sabríais calcular? ¿Habéis cal calculado cuántos se podrían contratar en los 51 municipios o comarcas que habían solicitado las ayudas? Pues hemos estado mirando también ese dato, pero no nos hemos atrevido a dar una cifra. ¿eh? Entonces no te voy a poder contestar.